Nafarrak eta Lapurditarrak, baina guztiok onartu behar dugu eta guztiok onartzen dugu, horrezaitzik esan dut hasieran lan kolektibo bat egiten dugula, bakotxa bere lekutik etorrita, bakotxa bere jatorritik etorritza, guztio bat egiten dugula. Eta bat egiten dugu hori da Euskal Herri osoari eskaintzen dioguna. Inori, nolabait, ezer kendu gabe, den mendrenik ere kendu gabe, baina guztion artean alegin bat eginda, alegin kolektibo bat eginda, ia guztion artean gauza garen, herri nik esango nuke komplikatu honetan, herri moduan zerbait eskaintzeko eta euskararen inguruan zer esanik ez bakarrik eskaintzeko espada gauzatzeko eta gorpuzteko horretan ari gara azkeneko 102 urtetan. Eragile horien artean ere badira, eragile kulturalak, ez? Kulturala eragileak. Zenolako garrantzia du kulturak euskararen transmisioan? Nik esango nuke erabatekoa. Hau da, euskara bera, euskal kulturari gabekoa ez da ezer. Euskara bera, azken baten izan daiteke nolaiteko bolapuk bat, esan dudana bezalaxe hasitako batzuen edo jakintxu batzuen artean erabili daiteke. Baina euskara bera gauzatu eta gorpuztu egiten da gure gizartean, gure eguneroko bizitzan. Orain dela 40, orain dela 60 urte, horren gorpuzketa behar bada izango zen nekazaritzan edo arrantzan. Gaur egunean gure herrietan, gure hirietan, gure kalekoetan, gure ikastoletan, gure unibertsitatean, gure lanbideetan, eta hori kasu egin behar diogu. Euskarak egundoko korpusak eta sortu ditu azkeneko 30 urtetan horri aurre egiteko. Ez genuen inongo terminologiarik, ez genuen inolako lexikorik gauza batzuk izendatzeko. Kontu horiek, funtzio horiek, zeregin horiek izendatzen eman dugu 30 urte, eta horretan ere ari gara. Eta horretan jarraituen behar dugu. Edozein hizkuntzak egiten duen bezalaxe, esan diot, hori ez da berria, baina horretarako behar dugu kultura. Eta kultura euskaratik bertatik sortua. Eta kultura egiteko kulturgilea behar dira. Eta kulturgile horien barruan ez da euskaltzaindia, baina euskaltzaindia bat da, baina ez da bakarra, beste guztiekin batera ere jokatu egin behar du. Euskararen eguna, ate joka dugun honetan, euskara aldarrikatzeko, sustatzeko eguna da. Zenolako hausnarketa egingo zenuke euskarak bizi duen egoeraz? Gazi gozoa. Gazi gozoa. Gozoa ikusten dugulako zabaltzen doala. Ikusten dugulako gero eta nik esango nuke esparru berriak irabazten dituelako. Gazia, eta ni itxasaldean ibilitakoa naiz, gazia, batzutan nahi dugunaina ez dugulako aurreratu beharko gendukeen lekuan. Oro har, nik esango nuke realista izan behar dela. Oro har, nik esango nuke bultzatu egin behar dugula. Oro har, nik esango nuke lehen izan genuen euskararen nolaiteko borondatezko atxikimendu hori ez berreskuratu, ez bada gorde mantendu eta hurrengo belaunaldi transmititu. Begira, adibidea jarriko dizuet. Orain dela denbora gutxi eskuratu nuen Katalunian liburu bat oso polita, El Català Fàcil. Eta gainera, egilearen tesia oso aplikagarria da gure kasuan. Eta da esatea, hemen katalaneraz hitz egitea baldin eta arazoa bat bada, eta hitz egin ahal izateko hizkuntzalaria izan behar baldin badut, alperreko lana, beste hizkuntza batzuek ez direzkiate horren besteko oztopoak jartzen. Nik esango nuke euskararen ikuspegitik naturaltasun hori bilatu egin behar dugula. Baina naturaltasuna, eta baten batek esango dit, naturaltasuna bai euskaldun zaharrak eta berrien artean, guztion artean. Guztiok osatzen baitugu, hain zuzen ere, gure gizarte jendarte hau. Eta naturaltasunez jokatu behar baldin badugu. Eta lagunduz, euskara ikasten ari denei, eta euskara sekula santan ikasiko ez duten hori, baina euskararekiko errespetua erakusten duen horri, pixka bat eduki batzuk emanez, eta esanez begira, euskara garrantzitsua da, badu kultura bat, baditxu letra batzuk, baditxu testu batzuk, orain gainera literaturaren aldetik oso nik uste dut zabalkunde ederra izaten ari dela, pixka bat lan hori egin behar da, ni beti izaten duena, pedagogia lana egin behar da.
eta pedagogia lana egin behar baldin pedagogia diot ez pedagogia, batzuk esango diratenez, baina ni baldizu kostakoak. Pedagogia izanez, pedagogia eginez lortuko dugula asko. Pedagogiak ez digu inolaz ere ahantzi behar, ez digu ahanztera ekarri beste gauza bat, eta da exigentzia eta eskakizuna. Gure eskubidetan dago, baina eskubideak arpegi bikoak izaten dira, txamponak bezalaxe, eta orduan eskubideak bete beharrak dituzte. Eta guk ere euskararekiko bete beharrak baditugu, eta eskubideak aldarrikatzen ditugun neurri berean edo bete beharrak ere bete egin behar ditugu. Eta horretan berriz diotzuet, eskakizuna eskatzea bai, eskabidea bai, baina nik esango nuke pedagogia horren bitertez gauzak lehuntzea eta gauzak erraztea. Sentimendu gazi gozoa, aipatu duzu, eta datuek erakusten dute kezka sorrarazi dezakeen errealitate bat, ez? Eta horixe da, belaunaldiak aipatu dituzu, baita ere horixe, gazteen artean euskararen ezagutza edatuta dagoen arren, norabaiteko etenaldia ematen ari dela transmisioan, eta une batetik aurrera jadanik ez dutela euskara erabiltzen. Bai, eta ez bakarrik hori, gazte horiek neurri handi batean, bere hezkuntza prozesu osoan, euskararen bidez jakin izan dituztela edo izan dituztela ikasgaiak. Hori, begira, ni unibertsitateko irakasle izan naiz eta joan den ikastute arte, eta hori nabaritu izan da. Gogoratzen naiz orain dela 32 urte, euskarazko eskolak hasi ginenean, euskarazko eskolak zuzenbidean, edo kimikan, edo zuzenbideko mundua ezagutzen dut, garrantzitsua zein zan, garrantzitsua zan gure artean hitz egiten genuela euskaraz. Libururik ez genukan. Eta liburuak, azken baten apunte batzukin, edo testuak hartu, dana gaztelaniaz, edo frantzesez eta bar, eta horiek ala hola, eta itzultzen genituen, euskaratu genituen, eta bar. 32 urte geroago liburuak baditugu, baina 32 urte geroago ikasen artean gaztelaniaz hitz egiten dute, azterketak euskaraz hitz egiten dute. Euskara hizkuntza formala da, baina ez naturaltasunez erabiltzen dena, bat-batekotasunez erabiltzen dena, eta nik esango nuke are okerrago. Euskararen bidez ikasitako hoiek, euskara bera erabiltzen dutenean euren zerikinetan, badaukate oraindik zer ikasia. Bide luzea eta erronka asko, ez? Baina egin beharrekoa, zergaitik ez. Egin beharrekoa, zergaitik ez. Nik uste dut hemen herri honek horretarako lehen esan dut, arlo garrantzitsuak erabazi dituela. Eta bat oso nik esango nuke oso aintzat hartzekoa. Eta da, gizartearen aurrean badira oraindik erresistentziak euskararekiko, bai. Baina nik uste dut gero eta zabalago dauela euskararekiko respetua. Eta euskararekiko begirunea. Eta begirune horretatik abiatuta euskarak badituela bere espazio propioak, gorde egin behar dituela. Orain dela, 30 urte, seguru asko, edo 40 urte, inor gutxi pentsatuko zuen, halako aldizkari profesional baten euskararen testuak agertu behar zirela. Gaur egunean, euskaraz ez dizut esango oso osorik agertzen direnik, baina agertzen direnean, inork ez du ezer esaten. Errespetatu egiten da. Ez tazki, errespetutik bizitzara. Hau da, ezin dugu in vitro izan euskara, izan behar dugu in vivo. Hori garrantzitsua da. Azken mezu horrekin gedituko gara, Andres Urrutia, Euskaltzain burua, mila esker Hamaika telebistara gerturatzeagatik. Mila esker zuri. Taldelanean. Bakoitzak berea emanez. Eta denok bat eginez. Lortuko dugu. Euskara taldelana da. Abenduak 3. Euskararen nazioarteko eguna.